2000 hamarkada erdi inguruan heldu zen Europara Vespa velutina izeneko listor espezial, listor beltza edo listor asiarra moduan be ezagutzen dena. Eta handik urte batzutara agertu zen lehen aldiz Euskal Herrixan 2010an bueltan nahi zuzen be. Ordutik, hainbat buru oste, emun xaue geure erlezainei eta euretako batekin, enjogu gaurko honetan hitzordua Xabier Errarte, kaixo? Egunon. Gaurko honetan Aramaixora etorri gara, Harrikoiki baserrira, zeuen baserrira izan be bertan dakotzu zeuek, ezta? Erlate gisa, esan behar da baina, zuk listor beltzakin bestela be badakotzula tratua, Arrasateko udalbrigadako langilea zailako eta han be egin dozulako, ezta? Urtero, nola be listor beltzan inguruko lanketia. Momentu honetan, neguan sartziar gauzen momentu honetan, bere bizitza zikluan zein puntutan dago? Bueno, oin esan geike, kolonia dana hile da zela. Bizirauten daguna bakarra, hibernazioa sartu dien, egualdixe pastara sartu dien erregina barrixek. Udazkenien jaixotako erregina barrixek, fekundago ingo ziren, udazkenien, gizendu, reservak pilatu, eta hibernazioa sartute dago di. Hibernan nunik endo, be? Bueno, topetaitue anporzuluek, sakapeiek, horma zarrak, babesleku bat. Zentzu horretan, erlien ziklo berdina jarraitzen du, erliape puntu horretan egongo liazke edo? Bueno, erliape oin egize da, euren aktibidadie etenda daukila, baina erlabixuek hil iten dien letz, erlak ez di hilten. Erlan biziziklu, ez da eteten biziziklu, hau da, jarraipen bada. Zeuek esan dugu moduan badakotzu erlateixa, fango gara bertara? Bueno, goazen. Xabier, hementxe gauz, zeure erlate gizan ikusten dugu, lau erlauntze edo lau erle dakotzula bertan. Listorretara bueltauaz, 2022an balantzia behin jozue, Arrasateko udal brigadatik, 3.389 erregina, harrapo dituzue aurten. Bai, hori izen da, udaberriko tranpatze kanpainan harrapotakuek, hori da. Udaberrixan berezik egiten da arrazoin batengatik edo? Bai, diputazioak marketan dau, normalin izaten da, martxuen batetik, aprile bukaera. Eta arrazoi da, listorra ziarra lehen hau mobiluten dela, bertako listorra baino. Eta orduen, apilen bukaeratik aurrera, bertako listorrak aktibidade handixeu hartzen daue, eta trampetara sartzeko errestasun handixeu. Orduen, bertako espezieik alik eta kalte gutxien egiteko, epe horretan marketan die. Eta apixako kerrez banau guztira, 60 bat bueltan, ez da? Pilintxo bat, apurtxo bat gutxiu. Bai, 57-58 afixak ditu. Horrek urte danien ziar kentzen dituzu. Hori da, bai. Horrek berandu gazten die. Lehenengo gazten die afixa primarioek, hau da, txikinek, primario, embrionarioek, hau da, erreginiek udaberri zen, lehenengo udaberriko bero aldi zen, egune luzeketan azten da nien urteten dau, hibernaziotik, eta bera bakarrik azten da, lan guzti hori egiten. Azten da afixi egiten, abauek sortzen, arrautzak ifini, larbak elikatu, eta guzti hori, prozesu guzti hori berak egiten dago, haik eta langile kopuru bat sortzen den arte. Aipatu duzun larba horretik sortzen den arte langileak, ez? Hori da. Eta, behin kopuru bat sortzen dagoenien, baina berak barruan geldikitan da. Baina horretarako pasau die, igual, jodaigun 2 hilabete pasau diela. Zatik dia txarra, zatik da mehatxu bat bertako herriendako? 160 zaten daue, ziarran dietan 160 erlak diela. Bertako, hemengo betiko erlak. Hori da. Gainetiko insektu behar ditutzen kalte egin dagoen, ez bakarrik erlatan. Gainetiko insektuetan bai, nahiz da, hori emuten daue, ez ditu ole kontuten hartzen egiz esan gainetiko insektuek, eta nolabait ez kontuten hartu, traba itesku eta horren errukik ez dugu egiten. Eta zein hauren jokatzeko modua, esan nahi dut, sartzen dira erlauntzan, geure erlien erlauntzan eta janik egin edo, zela jokatzen dute? Ez, printzipioz egoten die
erlauntza sarreratan, zain, kanpotik beteta, nektarrez beteta datozen erla garrapetako. Eta, bueno, erla horrei garrapau eta larbai erututze. Eurak berez ez di arai jaliek. Arai jaliek die larbak. Babestuta dakotzu, erlate gisa beha edo babesten duzu behintzat, ez da, bi tranpatze sistemakin. Baite. Bai, beti udaberrixen... Hori, jarri ditugu reportajia grabatzeko, baina berez hori udaberrixen jartzen duzu, tranpatze hori. Bai, udaberrixen, bero azten dienien apurra beroketan, lehen jarri bizi. Hemen ez bakarrik erlatei onduen, ez dago, azkenien pentsau erlabixo gurteten dagoenien, erregine gurteten dagoenien egoalditik, ez dago ara egiri jaten, ez dago bi erlaik, birauna nektarra. Orduen, ez dago erlatei zen ifini biharrik. Neiku da, lorak da zen leku ifini. Baina hementxe bi tranpatze sistema, azaldu guzu, zela funtzionatzen dago honek? Ni honekin hasi nintzen, urte datoz hasi nintzela, eta trampa honekin hasi nintzen, hau ez euken, tapa hau ez euken, baina berez trampa sistema hau da. Hau oso eraginkorra da, zeratik, hor barrure, barrure botaten da likido bat, erakarteko likido bat, eta hau ise egiten da, eta azpitik, usaine sometan daue eta sartzen die. Eta gero, ez dago azmetan urteten. Ez dakixe berriz be buelta ez dago azmetan, hori da. Beti gorutze joten daue argire, eta hemen bueltan haik eta leharrien dago egiten da honarte. Dauna da, hau ez da bape selektibua. Hemen sartzen da eroser gauza. Eta dan harrapetan dago. Asiatiko epe bai, baina hemen inguruko insekto danak sartzen dira. Ziren gozo saliak izatera ez... Orduen, nik apurtxo bat hau selektibo bihurtzeko, asmo horrekin, inutzen da lehio batzu zabaldu, eta regilatxo bat ifini. Eta regila honetatik, euli eta insekto txikinek urteten daude, samur, eta asiatiko ez dakabir. Esan behar dalako asiatikoa, listor asiatikoa, hanbixa marra dala, ez da? Hori da. Igartzen da. Hone 6 milimetrotako zulu edie eta hor ez da pasetan. Kontu da, bertako beste erlabixo bat dauela, krabro erlabixua, bizpon europeo esate utziena, da asierra baino handixa edo ondiogan. Azartzen da, ezin jaur. Baina bertako da, eta oreka baten bizi da. Eta gaina garrantzia handixa emute utzi hori manteniu babestetik dena. Eta abez hartzen bada agepezilik egurten. Orduen, berez ez da selektibua. Orduen, igez hasi nintzen honekin, eta egiz esan, igez eta aurten ino probie, eta oso emaitza onak emoitu honek. Hau esan gehike, euneko eunien ezerrez da, trampa bat da, baina euneko lagota magostien selektibo da. Berone dauken, zehaitik, zuluegatik, ikusten da, hor erdixen, hori kalibroetako zuloa da. Eta hortik, hasierra sartzen da, baina gero enbutu sistema horrekin ez da azmetan barriro urteten. Eta hemendik ez da kabiluten. Ostera, gainetiko insektuek hemendik bai urteten dago. Zulo honetatik urteten dago. Eta bertako listorra handi hori, krabro hori, hemendik ez da kabiluten. Listorak berak, ez dako harrapakaririk, ez dako inor kontra ingo xauenik? Olako trampetaz aparte? Hemen nik ez dut ikusi. Ez dut ikusi eta ez dut itzet inoi entzun. Bai entzun dut Cantabria eta Asturias eta Galizia aldien batez be Galizia aldien, olako zapeleiz bat, listor jalia dana, halkona bejero esate utzina. Baina, egiz ez dakit ze populazio dauken, zapelaitz horrek eta ze eragin dauken. Baina, hori momentuz behintzat, hori ez da soluzioa. 3.389 erregin horreik jasoteko edo jateko, ez da momentuz, ez da nahikoa. Aipatu izan da, urtietan, erle gutxi dauela, erliak desagerketan dabitzela, zuek hori garri dozuen? Batez be, azkenengo aurten eta igez eta erlazainek oso etxite da zela. Oso etxitez, ikusten dago, udan 20 erla eukienak, udazken bukaeran, erdire.
jazte jatila, hau da, 10 erlai huel, 150 hili ike jatila, bueno, ero erlabixuen erasuengatik, jasarpenatik, estresatik, ze pentsau bida, nahiz de fizikoki harrapau ez erlak, ailetan dara momentua urten beste gulan eiken. Bilurra, normala da modu. Orduen, estresak, bai eikitu. Eta horrek, ze ondorixo ekarri aldau naturan bertan? Bueno, beti esan izeuskuena, erli edan zein garrantzitsu edan gure bizire upenerako, polinizazio eta barrako eta bioaniztasunerako, orduen horre dauken garrantzia.